Eta azkenik aurreratu txapelduna, Beñat Gaztelumendi Arandia. Beñatik, Gipuzkoako Bertsozale Elkartearen oroigarria jasoko du Gipuzkoako Bertsozale Elkartearen lehendakari den Sare Jauregiren eskutik. Eta azkenik, Inasi Etxabe Oitiarra jantziko dio txapela txapeldunari. Gazte-gazteken dugazten bertsotan Inasi Etxabe. Baina, garai hartako gainerako emakumezko bertsolarien moduan, ezin izan zuten bere bertsoak plazara eraman. Plaza ukatu zitzaion emakume bertsolarien behanaldi oso baten urrezkari Inasi. Eta emakumea hirunean izenea jantziko dio txapela, gaurko txapeldunari jantziko txapela. Eta Inasi beratzen lehik zaiz zer esan asko beratzen lehi. Eskerrak eman, zue guztioi hona etortzeagatik, eta eskerrak arratsalde guztian zuzenean jarraitu dezuen hori ere. Nire gategan, aurrera Beñat, zure azkentza.